honek ez. Bale, arratzaldeon denoi, berriro. Gaurko jardunaldia bukatzeko Lourdes Etxebarria eta Matilde Sain, etorri dira gurekin. Lourdes irakaslea da, Aretxabaletatik dator, Urtzebarri eskolatik, eta urte askotan irakasle lanetan ibili da aur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan, eta esan dezake ziklo guztiak ezagutzen dituela. Eta azkeneko urteotan zuzendari lanetan dabil. Hizkuntzaren irakaskuntza asko gustatzen zaio, zebera hizkuntzen psikopedagogia espezializatua da irakasle izatetik aparte. Eta formazioa batez ere horretan jaso du hizkuntzen ingurukoa dauka. Naiz eta beste gauza batzuetan ere ibili izan den. Hizkuntzen arteko harremana asko ikertu ditu, hainbat jardunaldietan parte hartu du, ikasi denak, beste bat dut bai, Astrologa Fundazioak besteak beste. Eta, bueno, gaur Matilderekin etorri zaigu. Matilde Sainz, asko ezagutuko duzue, orain urte batzuk ere hemen egon zalako, Getxoringue batean. Hezkuntza Zientzietan lizentziatua da, eta Euskal Filologian doktorea. UESI fakultatean ematen ditu eskola, irakasle ikasketetan, eta psikopedagogian. Hizkuntzen didaktikan da aditua, eta horren inguruan eman ditu hainbat eskola, gelako elkarrekintza, hizkuntzen kurrikuluma, ahozkoaren didaktika, eta bat. Irakasleen formazioan eta aholkularitzan hainbat urtetan parte hartu du, eta azkenengo bost urteetan Miker lantaldean, ikerketa talde bat da, Miker lantaldeko partaidea da eta burua ere bai, eta talde honetan ahozko hizkuntzaren irakaskuntza eta ikaskuntza ikertzen da. Gero, dakizuenez, ba, hainbeste jardunaldietan parte hartzen du, bai hemengoa, bai nazioartekoa. Eta gaur daukagu suerte handia, ze gure jardunaldira datorri da, Lourdesekin batera. Orduan, aukera izango dugu orain entzuteko, eta azkenengo minutuetan aukera izango duzu galdera egiteko ere bai. Eta ba, beste barik, ba, pasatuko dizuet hitza. Arratsaldeon, guztioi. Eskerrik asko, Pili, aurkezpena bati. Lourdes Etxebarria eta biok etorri gara, bazuei esaltzera. Azken, bueno, azkenez, ja pasadira bi urte, bukatu zela proiektu hau. Urtzeberri eskolan eraman genuena, eta irakasleen formazio gogotatxuan oinarritu zena, ahozko hizkuntzaren didaktikan. Irale programa barruan gauzatu genuen programa hau, eta hiru urteko luzapena izan zuen. Gaur hemen esango dizuguna, bi gauza esango genuke ezberdin dira, Lourdesek berak, bere testigantzatik eta berak bizi izan zuelako hain zuzen formazio hori eta hortik hitz egingo digu, eta gero, ondoren, nik hitz egingo dizuet, behar bada ez formatzaile bezala, baizik eta ikerketatik gehiago, hitz egingo du, berak eta beste bi irakasleek klasera ahozko hizkuntza eta matematika lantzeko, zer nolako alderdiak ikusi ditugun, ze antzeketasun iruren artean, ze ezberdintasun, eta horretaz arituko gara. Orduan, Lourdesi emango diot hitza, eta berak testu inguratuko du, kontekstualizatuko du, formazioa, eta gero nik esango dudana. Bueno, atzaldean guztioi, Matildek esan dagoen moduen, nik kontatuko dizuet, ni bizi izan dako esperientzia, ez da, pertsonala partikularra. Eskolako irakasle guztien ahotsa gureko nauke ordezkatzea, ez? Gure kasuan da formazio proiektu bat, ez ohiko formazio proiektu bat ikusiko duzuen, badituelako bere berezitasunak, ez? Bueno, basiko gara.
ahoskotasuna da gaia, aktoreak izango gare, proiektu honen aktoreak izango gare ikasleak, elako gure ikasleak, gu kurtzabariko irakasleak, irakasle guztiak, sasoi horretan, ba, 36, 37 bat irakasle, klaustro osoa, eta Uesiko Miker taldeko irakasleak. Eta gaia edo, batuko gaituen gaia edo zein izango dan hartuko dugune, ba, hitz egiteko edo berbagaia izango da izuzen ere, ba, ahoskotasuna. Azteko esan behar dute guke Uesiko irakasleekin hasi baino lehen guk bagenituela gure kezka batzuk ahoskotasunaren inguruan, ez? Eta bueno, ba, gure abia puntua da ba, arazoaia detektatuta genuela bizka bat, ez? Lehendik bagenuen ere ba, arazoaren inguruan ba, saiakera batzuk, ez? Saiakerak izan ziren, ba, bueno, ba, euskalkia hobetzea nahi genuen gure ikasleen eta gure bailadako euskalkia, ze ikasleak euskalkia hitz egiten zuten, nahiz eta bu, gure ikasleen jatorrizko hizkuntza edo etxeko hizkuntza ez izan ehuneko unean euskera. Bestetik ere, bagenuen kezkak, ba, bueno, ba, antzerki gintzakin lotutako ahoskoa, ez? Bestalde ere, ba, bueno, horri ikusten genuen, ba, bazeudela ahoskera arau batzuk, eta horrik ere ikusten genuen ikasi darrikoak. Gu bagenuen buruan, ez, ahoskotasuna, ba, nolabait irten bideo bat eman behar geniola edo. Bestetik ere, ba, bagenekien eta, bueno, ba, adituek kezkatzen hasia zeuden eta horretarako ekarri dute Josera Garziak, Josera Garziaren aipu bat, ez, esaten duena, hizketan tajuz ez dakienak arrakasta izateko aukera eskasa du gaur egungo munduan, no da. Baia, konturatuta egingo zen, ba, ez, ahoskoak geroz eta ba, ez dakit presentzia gehiago eduki beharko luketela, lukela irakaskuntzan. Bestalde, argia gure kasuan eta bueno, gaur goizan hitz egin denarekin eta gu aspaldi daramago ere, naiz eta gauza asko daukago hobetzeko proiektu gintzan eta uztartzen ditu inguruna eta hizkuntza batera lantzeko. Baina ikusten genuen gure proiektuko xede iaia guztiak, ehuneko unean ez, baina iaia guztiak eta ia ziklo guztietan ba idatzizkoa ziela. Apenas bagenituen ahozko xedeak, baina oso desoreka handia zegoela kurrikulumean. Eta bueno, ba, Uesira jo gauen, ba, Uesiko irakasleekin lehendik ere harremana genuelako, etzan izan hola ba, elkarre ezagutu ginela, ba, genuen trajektoria bat eurekin batera egindakoa, proposatu genien eta euren eskaintza jaso gauen, ez? Eta, Matildek esan duen moduan, iralen bitartez egin genuen, baina baldintza bat zen, klaustro osoko konpromisoa behar genuen. Eta bueno, ba, horretarako klaustroa egin behar izan genuen eta planteatu zein izan ze baldintza eta zein izango zen gure trajektoria. Eta ez bakarrik hori, etzan proiektu, formazio proiektu bat urte beterako, hiru urte iraungo zuen proiektu baterako konpromisoa eman genuen. Bueno, ba, horrekin egin genuen aurrera eta bueno, orain kontatuko dizue labur zen izan labur trajektoria edo bidai luze honen hola ibilbide laburpena, oso laburtua, Gero joango naz poliki-poliki gauzak lasaiago kontatzen. Bueno, ba, 2006ko irailaren klausokide guztien onarpena eta parte hartzeko konpromisariekin ekin genion bideari, ez? Eta, bueno, ba, guretzat izan zen embarkatu ginela bide luze batetan ez genekiela bagenekien zein zen norabidea, baina ez genekien zer topatuko genuen, zer ez genekien nundin norakoan nundik izango zen, ez? Horregatik esaten dut embarkatzen zarenean askotan, zartu egiten zara jakin gabe zuzenean noraino iritsiko zaren. Eta bueno, lehen esan dizuet Uesiko irakasleak ezagutzen genuela eta bueno, eta batzuk bueno, bertan ikasitakoa garelako ere. Eta bueno, ba, bagenekien ere proposatuko zizkigute metodologia etzala izango, ba, kruzero lasai bat egiteko moduko metodologia bat, eta horrela izan zen, ez? Hasiera-hasieratik proposatu ziguten, ba, egunkari antzerako erregistro bat, kuadernotxo bat bete behar genuela,
nun irakasle bakoitza kontatu behar zuen astebeten zehar ahoskoaren jarduna nundinorakoa, bere jarduna nundinora, oien, ez? Eta, bueno, ba, imaginatu, ja utzi genuen itxasontzi dotore hori, eta bakoitza, oinarri gutxiko plataforma baten, ba, tipoa mantentzen, ibili ginen. Ba, ez genekien zerritatze behar zen, eta horretan. Eta, ba, gure artean elkarri galdetzen, zu zerritatze behar duzu, eta zuzen bat horri bete duzu, eta zuk, eta ezken ibeti berdin ipintzen dut. Kontua zan, ba, bueno, gure hausnarketarako balio izan zuela, ez? Norberaren ahoskoaren aurrean zuen irudia edo zuen ideiak jaso behar zuela. Eta, bueno, ba, hemen planteatu zan lehendabiziko gatazka kognitiboa, ez? Askotan esaten dugu, ez? Konstruktibismetik ikasle ere planteatu behar zaiela, ba, bueno, gure azalean bizi genuen lehengoko gatazka kognitiboa zer. Ez genekien, ez genuen irizpide garbirik egunkari hori betetzeko. Eta, bueno, ba, izan zen, ai, parkatu, Jesus. Izan zen momentu bat, ba, abestiak esaten duen bezala, ba, mare jadie, ez esatia, arren kristo mare jadia. Segon zen bizkatxo bat hor, Rezela apur bat, ba, imaginatu, hogeita amasei egunerokoa bete behar genuen, eta, bueno, baina horrekin aurrera egin genuen. Material guzti hori izan zen, ba, gure diagnosia egiteko, ez bakarrik hori, gero, beste sekuentzia batzuk eta gure gelaren jarduera ere hartuko genuen materiala ikertzeko edo baloratzeko material gisa, ez? Eta, bueno, ba, gure diagnosia egin ondoren prestatu genituen ahozko irakas praktikako betzeko sekuentzia didaktiko batzuk, eta horri gelara eraman genituen, berriro baloratu genuen, baloratuko genuen, eta, bueno, kontatuko dizuet hori bizkatzoa lazaiago. Baina, irudikatu nahi dudana da, gure praktikatik hasi ginela, hori izan zela gure abia puntua. Zer egiten dugu gelan, ahozkoa lantzeko. Bueno, ba, era horretan ibiliko ginen, 2006-tik, 2009-ko ikasturteetan zehar, ez? Praktikatik, teoriara jo, teoria berriak ematen zizkigun ideiarekin sekuentza prestatu, berriro gelara eraman, berriro gelan egindako praktika baloratu, berriro hobetzeko proposamenak planteatu, zikloka. Bueno, hau da pizkatxo bat, orain polikiago edo soseguzago kontatuko dizuedan esperientzia. Bueno, gure praktika aztertzen hasien ginean, konturatu ginen, ba, gure ardura handiena gaizki esandakoa zuzentzea zela, ez? Hori izan, guretzat ahozkoa hori izan, ikasleen gaizki esandakoa zuzentzea. Antzerki, txontxumiloa, bertzolaritza, testu literarioen deklamazioa, euskera batu eta euskalkiaren erabila zuzena, ikasleen parte hartzea, horrek guztiak ziren ahozkoan parte hartzen zituzten alderdi da aspektuak. Nahi genuen ahozkoari gelan tartea eskaintzea, baina ez genuen inolako referenterik. Idatzizkorako bagenituen, ez? Ba, bagenekien idatzizko proiektuak nola bideratu, ze metodologiarekin, eta hori nahiko urteetan ibili ginen hori lantzen, baina oskorako ba, bakoitzak lehengo ikusidan bezala por libre gebiltzan, ez? Al genuen egiten. Ez genuen ez erreda duzuta. Eta, bueno, orain ekarriko jaso dut pizka, urte horretan, hirugarren zikloko irakasle baten behaketa eginda gero, ba, zikloak baloratu zuena, ez? Zer da irakosleok egiten dugura. Eta, bueno, ikusten genuen, edozein komunikazio egoeretan gure helburua ulermena ziurtatzea zela, apenas erreparatzen genuela forman, hizkuntzaren zuzentasunean. Ez genuela hainbeste erreparatzen, gure helburua zen ikasleekin ulermena ziurtatzea. Eta erreparatzen genuenean, ba, estrategiak erabiltzen genituen, bai, errepikapenak, adibidea, galderak, baina komunikazio ardatza beti be markatzen zuela edukia, gaia, gaiak.
irakaslea formulatzen zituen galderak oso itxia zirela, beti txekeatzeko galderak, non erantzuna izan ziteken bai edo ez, eta bueno, hor jasota dago. Erabili dituzuen bai, eta euskera bai, eta ulergaria ez. Ez geniola ikaslei aukerarik ematen ahozko antrebatzeko, galdera zabalagoak agian proposatu ezkero, ba, emango geniela, baina ia planteatzen genizkin, ia galderaren gehien porcentaje handiena, ba, oso galdera itxiak zirela. Gero konturatu ginen ere, ba, ikasleekin eta gure interakzioan, ez, ba, irakaslearen diskurtzoak pixo handia zuela, ia betetzen zuela ba, interazioko ba, porcentai, ba, handiena, irakasleak gehien hitz egiten genuela, eta aurrez prestatutako helburura bideratuta zegoela diskurtzo osoa, ez? Irakasleen kurrikulumak agintzen zuela, ez? Irakasleek bere helburuak betetzea nahi zuela, eta ez genuela kontutan izaten ahozkoan trebatzen ginean edo jarduten genuenean ikasleekin, ikasleen interesek ez genuela kontutan hartzen. Kontutan bai, baina beti bideratzen genuela gure helburuetara, ez? Eta oso fokalizatuta zegoela alderdi konkreto batzuetan, ba, intonazioa, ahoskera, volumena, horreitz izan zen genituen alderdi horik ba, azpimarratzen genuen. Behatu genuen ere eta jaso genuen ikasleak egiten zutena, eta bueno, ba, konturatu ginen gauza batzuk ondo egiten zutela ere. Eta hoien artean, ba, bueno, ba, ikasle batzuk naturaltasunez hitz egiten zutela, ez zutela beldur estenik horik edo bueno, ba, hitz egiteko besteen aurrean hitz egiteko oztopo handirik, eta aldiz beste batzu bazutela, ez, arazo hori. Konturatu ginen ere, bereizten zutela erregistroa zein erregistro mota erabili ba, batzutan edo batu erabili bat zutenean edo hizkuntza formalagoa edo hori ere garbi bereizten zutela. Eta gero parte hartzearen inguruan, ba, bueno, parte hartzen zutela baina ez guztiek. Eta betu beharreko alderdi batzu, ba, ba, ez zutela komunikatzaile onaren ezaugarriak, ez, adierazgarritasun falta, hotzaren modulazioa desegokia, ez zutela erabiltzen ba, hizkuntza ez berbalen edo elementu ez linguistikoak, ez, oso erabilera txikia, eta espazioaren erabilera ere egin behar zutenean, ze esan dizuet ere batzutan bagenuela, xede, ahozko xedeak ba oso estatikoa zela. Eta alderdi horiek ez zirelan sekuentzian landu. Beti, ba, intonazio, ahoskera, volumenean enfokatzen genuelako gure lana. Bueno, hemen gureko nauke paradatxo bat egitea, bueno, ba, testigantza hau baloratu alizateko, hau da, gelan egiten genuen jarduna gure egunerokoetan, jarritakoa eta diagnosi bat egiteko erabili genuen baliabidea, ba, izan zen grabaketa, bideo grabaketak. Honek, ba, ez dakit zuen burutik etorriko den, ez? Bata besteari begiratu genion, ze geletan grabatuko da, zei ziklotan, zure gelan, nire gelan. Nor dago prest, nola aukeratu. Eta bueno, ba, hemen ere beste, beste inpas bat egon zan, ze bueno, inor irakasleok ez gaude ohituta esateko bai, zatozte nire gelara grabaketak egitera, oso metodo ona eta fidagarria da, eta hori teorian dano dakigu, eta bueno, lasai asko egingo dugu. Ba, horrekin dagoen gure artean gora berak eta horre ere, ba, rebelion a bordo edo marejaria be egon zan, ez? Baina bueno, hori izan zan, etapa baten, lehengoko urtean, hirugarren urtean berriro planteatu zanean, ba bueno, gauzak ez ziren horrela hain gogorrak izan, hain latzak. Baina bueno, hau da, ahozkotasunaz hitz egiten dugunean kontutan izan behar dugun gauza bat. Ze ez da bakarrik ikasleen diskurtzoak ikertu eta baloratu behar dugula,
guk eurekin interazioan nola jokatzen dugun, eh? Bueno, egin genuen gure praktikaren valorazioa eta teorietara, jogauen, ikusteko ja ba, ikertutako edo autoreak zer esaten zuten, edo ikerketa batzuk zer iradokitzen zuten, edo bueno, ba, zer zegoen idatzita ahoskotasunaren gainean. Ez? Eta bueno, ba, hainbat gauza deskubritu genuen, baina deskubritu genuen gure abia puntutik, gure praktikatik, gure praktikarekin lotuta. Eta deskubritu genuen ba, oso kontzientzia gutxi genuela, ahoskoa lantzeko intentzioa behar dugula, ez dala jarduna, ez dala jarioa bakarrik, gelara eraman behar dugula, intentzio hori txip aldatu behar genuela, ez? Buruan euki behar genuela hori. Planifikatu egin behar genuela hori, etzala hola bote prontoan gertatzen den gauza bat, edo hola espontarioki ematen den gauza bat, planifikatu egin behar dela, gelaren antolaketak eragina duela, zelan taldekatzen ditugu, ze iraupen, ze espazio fizikotan, guzti horiek, elementu guzti horiek bere garrantzia zutela. Hitz egiteko aukerak eman behar genien, ikaslei, bestela zertan ari ginen. Ez? Gu gure kurrikuluma, gu gure helburuak, baina ikasleen kurrikuluma kontutan izan behar dugu, euren esaten dugu, eurrezagutzak, esaten dugu, ez, konpartitu behar dugu, marko sozial komun bat, ba, baina hori egiteko, eman behar zaio beste aktoreari bere tartea. Arau sozialen garrantzia, txandakatzea, eta bueno, ba, ba honek denpora asko eramaten da, intendentzia kontuak, ez orain zu isil, tokatzen zaioari, errespetu, guzti horrek, baina badauka garrantzia handia dauka auskotasuna lantzen dugunean, besteari entzuteko ba, behar dugu, ez, arau sozial minimo batzuk, eta zuk hitz egiten duzunean ere. Konturatu ginen ere eta deskubritu genuen ahosko asko daudela, ez, idatzizkoan gertatzen da moduan, ba, ahosko genero, testu genero daudela, ez? Ez dala berdina hitzaldi formal bat edo azalpen bat edo debate formal bat, ez? Batzu bat dira monologala, dialogalak, ba, testu genero zabala dagoela ahoskoan. Eta ez dala ahoskoa, ahoskoak daudela, hori ere ikasten genuen. Beste alderdi importanteak direla, ahoskoan kontutan hartu behar direnak, ez? Registroaren egokitasuna, testu ingurarekiko, diskurtsoaren antolaketa, baliabidez berbalen erabilera, ez? Espazioen erabilera, keinuen erabilera, ez? Hizkuntza gestuala ere, horrek zer ikusi edo importantzia basuela. Eta entzun bakarrik ez, aditu ere egin behar genuela. Eta horren garrantziaz ohartarazten lagundu behar geniela ikaslei, ez? Ez bakarrik ikasleek ere jakin behar dutela, ba, aditu behar dutela. Hitz egiten hitz eginez ikasten dala, eta ikasten dala ere gero erabilaren inguruan egindako reflexioaz ere. Baina, klaro, aukerarik ez ematen ez badiego ikaslei, ba, ez dago aurrerapena egiterik, ez? Eta bueno, ba, aukera hori sustatzeko ba, taldekatze ezberdinak erabiltzea komeni zela, talde txikietan igual lehendabizi konfiantza giroa eta lortzeko, eta bueno, ba, beste aspektu afektiboak direnak edo emozionalak direnak, ze ahoskoak ere emozioekin ba, zerikusia handia badu, kontutan hartu behar genituela. Bueno, ba, konturatu ginen, ba, itxasoa gu uste baino zabalagoa zela, etzala bakarrik intonazioa, volumena eta ahoskera, ez? Hor bat zedela alderdi importante asko. Bueno, orain agian eten bat bezala irudituko zaizue, baina ekarri dute Sten Husten aipu bat, eta esaten dau, ba, la mejora de la calidad de la enseñanza ocurrirá por ese proceso experimental de la propia práctica de los profesores. Torra azpimarratu dut hori, proceso experimental, experimentatu behar dugu, baina gure azalean. Por ello, el currículum es la herramienta que condiciona el ejercicio de tal experimentación en la que el profesor se convierte en un investigador en el aula de su propia experiencia. Eta beste bat Paulo Freirena,
beste hitz batzukin, baina nahiko antzerakoa da. El aprendizaje del educador al educar se verifica en la medida de que el educador humilde y abierto se encuentre permanentemente disponible para repensar lo pensado y revisar sus posiciones. Hortik, norberaren praktikatik eta lotzen, abiatzea eta esperimentatzea ba, egon daitezke ba, proposamen berriak eta ikustea horrek balio duten ala ez edo ze landa zure esku hartzea edo zer dan aldatu behar duzuna ba, gauzako betzeko hori da lehengoko formazio baten lehengoko esango nuke bastakit lehengoko harria zure formazio eraikitzen joan dein. Bueno, baina hori jarraituko dugu. Hori da nire nik baditute autore batzukin maitasun partikularra. Teoriatik praktikara, ez? Deskubritu genuen teoriatik, teorian, eta bueno, ba, teorian gure praktika baloratzeko behar genituen irizpide batzuk, baina irizpide teorikoak eta teoria horretan ba, UESiko irakasleek izan ziren gure gidariak, ez? Ekarri zigutenak, bueno, ba, pizkatxo bat irakurri artikulu hauek, begiratu hau. Ze, claro, norberaren praktika baloratzeko ere behar dituzu zure betaurreko batzuk, baimenduko duak zerbait ikustea, ez? Jarri behar duzu begirada nunbaiten alderdi batetan. Eta begirada fokalizatzeko, ondo fokalizatzeko behar duzu irizpide teoriko batzuk, zer da begiratuko dudana. Bueno, ba, berriro ere teoriatik ikasitakoarekin praktikara jo gaue, gelara zartu ginen berriro. Eta bueno, ba, hor ziklo-ziklo maila-maila hartu genituen hainbat konpromiso. Jakinda, ez, abia puntua izan zen gure praktika, hor bide horretan, bidai horretan ikasi genuen, ba, oskoaren gainean, ba, zeudela, ez, beste ekarpen batzuk, eta hasi ginen konpromisoak hartzen. Beti ere gure jarduna eta gure ikasleen ahoskoaren gaitasuna hobetzeko asmoarekin. Ba, HH-en, aurrezkuntzan, elkarrekintzaren inguruan, ba, hartu zituzten konpromisoak honako hauek izan ziren. Ba, aurre motivazioa pizten zuten jarduera gehiago planifikatzea, jarduera horietan sarrera bat egitea, interesgunetatik abiatzea, konplizitatea bilatzea, giro lasaia eragitea, ilusiozko espektatiba sortzea, feedbacka positiboa ematea, tonu egokia erabiltzea, emozioak eta ilusioak transmititzea, ez? Galdetzen ziren ere aurrezkuntzan, hobetu aritzen ikasi behar du, baina nola egin behar du hori ikasleekin? Ba, lasaitasuna transmitituz, aditzen ditugula ikustaraziz, ez? Modu gestualaz ere. Arreta erakusten duten keinuak erabiliz, harreman bizuala ziurtatuz, esaten dutenari garrantzia emanez, utzi hitz egiten eta ez moztuz, emozioaz kontrolatuz, euren artean aldi adiesa joten landuz, elkarrizketa arauak barneratuz, tonu egokia eta askotarikoa erabiliz, euren arteko interazioa bultzatuz eta galderen aniztasuna erabiliz, txekiatzeko galdera bakarrik ez, hipotesiak egiteko galderak, aurren testu ingurutik eta esperientzietatik gertu daudenak, egunero aur bakoitzarekin hitz egin, ba, konplizitatea eta hurbiltasuna lortzeko, atzerago geratzen direnei arreta handiago eskaintzeko, nola, zein momentutan, ba, harrera momentuan sistematikoki, edo txokoetan, edo euren momentu eta emozio berezietan. Begirada mantentzea, ba, komunikazioa bermatzeko, konplizitatea lortzeko, aditasuna erakusteko. Nola, ba, bere parean jarrita ez aurrez aurre batzutan. Horren garrantzia berbalizatuta, espazio egokia antolatuta, gehien despistatzen direnei aurrez aurre jarrita. Objektu gisa da hizkuntza bere forman, ba, ahozko generoak lantzea, hor narrazioa, ipuin, olerkiak, antzerkiak, esamoldeak, asmakizunak, zerrendak, prozesuen azalpenak, oharrak eta gonbidapenak. Bestalde esaten genuen ikasleari forma zuzena eskatu behar geniola, baina pentsatu beharko genukela nori, noiz, nola eta zer zuzendu. Eta zuzentzeko estrategiaren beharra ikusten genuen.
LH-ko lehenengo eta bigarren zikloan hartu genituen konpromisoak 2006-2007 ikasturtean izan ziren honako hauek. Interazioan ba, ikasleen parte hartzea bultatuko zela, hitz egiteko estrategiak erabiliz, denpora eman, empatia sortu, solaskide moduan onartu, ziurtasuna sentiarazi, keinua, begirada, tonuaren bidez, ikasleen erantzunak aintzat hartu, andamiajea sustatzeko galdera irekiak egin, erantzunak osatzen lagundu, parafraseatu. Objektu gisa, ba, ahozko xedeak gure proiektuetan txertatuko genituela, zen batzuk genituen, baina ez proiektu guztietan. Eta esaten genuen ere idatzizko xedeekin ondo uztartuko ziren ahozko xedeak programatu beharko genituela. Gure jarduera, ba, jarduera planifikatu behar genuela, kontestualizatu, egiten duguna esanguratsua bihurtu, marko sozial konpartitua sortu lehen esan duguna, baina marko sozial konpartitua sortzeko, ba, jetxi behar gare ikasleen kurriklumera, ez bakarrik guk, buruan dugun kurriklum. Ikasleen kurriklumetik abiatuz, zubiak eraiki behar ditu edo zubiak eskaini behar diogu ikaslei, baina ikaslei hitza eman da ere. Taldekatze eraginkorrak erabili behar genituela, lasaitasun giroa sortu, elkarrizketa arauak betearazi, txandak, denbora, denen parte hartzea bultzatu. Hirugarren zikloan, objektu gisa, ba, hartutako konpromiso bat izan zen, programak eta berbegiratu egin behar zirela, eredua bilatu behar genituela, kontrol zerrendak osatu, azken xedeak montatu, ahozko parametro guztiak eduki behar genituela kontutan, ahozkoak programatzerakoan, testu inguruarekiko egokitasuna, testu generoak egokitzea, zuzentasuna, aditzaren garrantzia, aditzearen barkatu garrantzia. Zuzentasunaren inguruan esaten genuen zuzendu akats orokorretan, sistematikoetan edo eta botoloetan, adibidez, ba, zergati, lako marka, nor marka, aditzea landu, nola ba, ikasle batzuek aurkezpena egiten dutenean beste galderak egin, horrela edo taulatxo bat betearaziz, ez, arreta mantentzeko, entzundakoa ulertu dutela ziurtatzeko galdetegiak eman. Elkarrekin zan, ba, gure eguneroko jardueretan ahozkoa lantzeko intentzio izan behar genuela, ez, bai egoera formaletan zein ez formaletan ere. Eta ahozko kompetentzia garatzeko estrategia derrigorrezkoa zirela. Galdera zabalagoa proposatu, gaizki izandakoa zuzentzen lagundu, ikasleen interesak eta ematen dituzten informazioak kontutan hartu komunikazioa eraginkorra izateko, emandako informazioari gure kurrikulumari garrantzia bakarrik ez, ikasleen informazioari ere, afektibidadea kontutan hartu, adierazteko modu ezberdinak onartu, danak ez dutela berdin hitz egingo eta danak ez dutela errestasun berdina eta ez da gaitasun berdina ze hitz egiteko modu berdina, ez? Eta hori onartu, urduritasuna ulertu, ikasleen arteko errespetua sustatu eta animatu. Ahozkoak geroz eta gehiago eginez gero, hau da, grabaketak etez bakarik guri ikasle irakaslei proposatu zigutena, baizik eta ahozkoan trebatzeko ezinbestekoa da grabaketak egitea, ba, baloratzeko norberak ondo egin duen ala ez, orduan, ba, bueno, eta grabaketak egiteko, ba, baliabide teknologikoetan ere, ba, bizkatxo bat eguneratu behar izan ginen, Audacity eta abar, ez? Baina kontzientzia hartu gauen, ba, hori, zenbat eta gehiago egin, orduan eta hitz egiteari beldur gutxiago hartuko zutela, ze azkenean da entrenamento bat, ez? Zu gero, jente aurrean egin behar duzuna, ba, gelan horretaz entrenatzen bazara, ba, horrek betik lagunduko dugu. Gero, ikasle guztien parte hartzea lortzeko, ba, bazeudela ez modu ezberdinak, talde txikietan, gutxi hitz egiten dutenak, ba, bozera maile papera eman edo lagundu paper hori hartzen, aztia eman ez, denpora eman erantzuteko, galdera zuzenak askotan personalizatu, ze beti gelditzen dira ikasle bat zorro despistatuta, ez? Eta horretxik izan ziren bizkatxo bat, ba, hartutako konpromisoak
etapas eta mailaz maila edo ziklo ikusten baduz, ikusten da, ba, bueno, badaudela gauza asko komunak direnak, eta bueno, nik uste dut hori gainera horrela izan behar duela, ez? Naiz eta gero ziklo bakoitza bere lehentasunak edo bere lan ildoak edo markatu. Bueno, eta ja nik uste dut ordurako ja oinarri gutxiko tablatxo hori eta hor tipoa mantentzen eta bainben baten hasierako hori beste forma bat hartu zuela eta ja zikloak edo ekipoak edo taldea ja bizkatxo bat sendotu egin zirela eta bueno, hor ikusten duzu ja trainerantzerako zerbait eta mugitzen ginela, ez? Beste aipu bat ekarri dut, klaustrokide batena, ez? Eta bueno, grabatu izan zana, ba, esaten du, niri egindako grabazioa ikusterakoan hobeto ikusi nuen nire praktika eta zer hobetu behar nuen ere. Hala ere, badakigu hau dela, bueno, bagai nahiko labankorra. Piskatxoa parada egingo dut metodologian, ez? Formazio edo proiektu, formazio proiektu honek jarraitu zuen metodologian. Lehenengo esan dizu eta arazo bat genuela buruan kezka bat, hobetzeko behar bat, ez? Arazo bat. Egoera, gure egoera, da, zer egiten genuen, arazo horren aurrean ze irtenbide ematen genion guk, nola ulertzen genuen arazo horri, orduan aztertu egin gauen, ez? Diagnosi bat egin genuen, diagnosi horrekin teorietara jo gauen, teoriak ezagutu genuen, eta teoria horiek ezagutu gero, ba, hobekuntza plan bat garatu genuen, eta plan hori martxan jarri ere. Eta orain ikusiko duzue, hartutako konpromisoen nola urrengoko ikasturtean ba, ebaluatu egin genuen, ez? Ia, hartutako konpromisoek noraino bete genuen, zer san alboan utzi genuena, edo nahi genuen beste lan ez genuena, edo eta berriro ba, plana ze hausnartu gauen, ba, hau da ikerketaren ziklo bat eta ziklo horiek errepikatu da idezkena. 2008, 9. urtean, 3. urtean, ba, egindako konpromiso guzti horiek ebaluatu egin genuen, ia, noraino bete genuen. Ikasturte horretan ere beste giro bat eman genio, ze konpromiso horietako bat izan zen, ba, hizkuntza ez dala bakarri lantzen, eta horregatik klaustrokide guztien konpromisoa beharrezkoa zen ez dala bakarri lantzen esateko hizkuntzako klasean edo, ingurume eta proiektuekin lotutako ematen genion ordutegio konkretu horretan, baizik eta matematikan ere landu genuen landu genezakela hizkuntza ere eta hor berriro ere beste ziklo bat hasi ginen, grabaketak egin ziguten, grabaketa horrek baloratu genuen hobekuntza proposamenak, baina ikusiko dugu. Bete ditu konpromisoak atxeatzen, ba, esaten genuen, hobetu ditugu entzuteko denbora eta moduan. Parte hartzera animatu ditugu ikasleak, hitz egiteko denbora eman diogu, kaso egin diogu, ahozko generoak landu ditugu. Egunero hor bakoitzarekin egoteko tarte hartu dugu, eta begira da, mantendu du hurbiltasuna, euren arteko interakzioa bultzatu dugu, eta galdera irekiak egin dizkiegu. Baina, baditugu erronkak eta landuko ditugunak, ez? Lantzeko pendiente gelditu direnak. Ba, interazioa zaintzen jarraitu behar dugula, galderen aniztasuna bultzatu behar genuela, motivazioa piztu, egoera realitatik abiatu, guztiekin hitz egin hau zaila izaten da, baina bueno, ba, buruan euki behar den gauza badala. Talde handian euren artean entzutea zaila izaten dela, baina hori ere zaindu beharreko alderdi bazela. LH-en lehenengo eta bigarren zikloan, uste genuen ba, betetako konpromiso batzuk honetxek ziela. Ba, ikasleen parte hartzea bultzatu genuela, ez, erantzuna garatzen lagundu geniela, taldekatzea zaindu genuela, hitz gutxi batzuekin erantzun ezin diren galdera proposatuko dizkiegula, ez? Galdera mota ezberdinak egiten genuela, ez bakarrik txekeatzeko galderak, bai edo ez erantzuteko azirena. Estrategia konpentsatzaileak erabili genuela, keinuak, irudiak, idatzizko euskarriak ere erabili genituela, ze ahozkoan ere, ahozkoa ez da idatzizkoarekin aparteko mundu bat, ez? Mundu horiek elkarrekin bizi izan dira lehen eta orain.
ahozkoaren presentzia sistematizatu genuela, ez? Erabilaren gaineko ausnarketa bultzatu genuela, gelan egindako grabazioetan ikasleekin, ez? Norbera bere autoebaluazioa zer da, ondo egin dudana, eta bueno, hemen badauzkagu gauza interesgarria jasota, baina agian orain ez da momentua. Hizkuntzazko eta ez hizkuntzazko elementuen gainean ere, idatzizkoak nola lagundu dezaken ahozkoan ohartarazten lagundu diegula ikasleei. Testu inguruotzaren inguruan, ba, gaia esanguratsu egin dugula. Irudikatzea zer egin behar duten bukaeran, ez? Hau da, ahozko xedeetan ere, idatzizkoetan egiten genuen behetzela, ba, ikaslei lagundu behar geniola, ez? Euren buruan irudikatzen zein zen xedea, zer zen egin behar zutena, zer eskatzen genien. Ikaslein aurrez egutzak eta interesguneak aintzak hartzen hartu genituela, errepikapenak, performulazioak, laburpenak, ulermen galderak egiten genituela, baina genituela beste erronkak eta lantzeko beste alderdi batzuk ere, ez? Batetik egiten genuen ari eustea, ez dala gutxi, idatzizko euskarriak gehiago erabiliz, ez? Lagundu arbelean idatziz, askotariko irudiak erabiliz, egoera errealak ematen dizkiguten aukerak aprobetxatzea, egoera errealitatik abiatu, egiten duguna zertarako balio duen adierazi, proiektua edo arazoen ebazpena, kasu horretan matematikako problemen enunziatuekin ibili ginen moduan, ikasten ari denari zantzu praktikoa eman, autonomia ahalbideratuko duten antolak eta ondo planifikatzea, aurrikusi zailtasunak, eta modu autonomoan lan egiteko tarteak eskaini, eta modu autonomoan egin ditzaketen jarduerak egin ere. Ez betik esaten genuen, igual laguntasun giroan, eta alde txikian, gero binaka, baina tarteak hartu behar zutela ere, modu autonomoan aritzeko. Lotzati direnei lagundu, eurekin enpatizatuz, ezintasunean lasaituz, ze ez dakit baina umea jartzen duzunean edo askoan trebatzen edo grabaketak egiten, bueno, guri gertatzen zaigun, gure eskema berdinak errepikatzen dute, urduritasuna, ez? Astu egiten zaie, zatiren bat, edo, ematen dira, helduei ematen gertatzen zaizkigun faktore asko. Errorea onartu, errorearen aurrean lasaitu, asko hitz egiten dutenari, besteak hitz egiteko tarteak eskaini behar dutela ohartarazi. Hirugarren zikloan, esaten genuen, eguneroko jardueran ahozkoa lantzeko intentzioa izan esan genuenean, denbora gehiago ematen geniela, azken xede batzuk aldatu ziren, gatazka kognitiboak erabili genituen ikasleekin, birformulazioak egin, galderen erreboteak, galdera irekiak, ikasle guztiekin parte hartzea lortzeko, hainbat estrategiara biziren ere. Zuzentasuna suspertzea, erreparatzea, birformulatu erazuzenean, akats potoloetan erreparazi, eta ahozkoan berriro ere, lantzerakoan afektibidea kontuan errespetuzko jarduera, lehen komentatu duguna. Baina, ziklo honetan ere, markatzen ziren, hainbat alderdi lantzeko gelditzen zirenak edo erronka bezala hartu behar genituenak, ez? Matematika eta hizkuntza arloen uztarketa egitea hainbat saioetan, hizkuntzazko konzeptua lantzeko kontrol zerrendak ere idatzizkoan egiten genuen bezala, ahozkoan ere kontrol zerrendak erabili, ahozko adierazpena zuzena lantzeko, matematikako problemen enunziatuen ulermena ziurtatzeko material manipulatiboak erabili, taldeen arteko azalpena bultzatu, ikaslei konturaraztea matematika lantzen duten bitartean hizkuntzaren lantzen dabiltzatela, eta hizkuntzak duen garrantziaz jabetzea, buruketen enunziatuen ulermena ziurtatzea, zau izan zen beste bat, eta bueno, horretaz, Matilde eta Carmen eta bueno, Mika taldekoak asko kontatzeko daukate, egin zuten testu liburu ezberdinen matematikako enunziatuen balorazio bat edo azterketa bat, eta hor daude gauza asko esateko, ez da larraroa gero
horren enunziatu egin aurrean zalantzak edo ez jakitea zer dan galdetzen digutena. Hausnarketa metalinguistikoa bultzatu, testu inguruaz baliatuz, buruketa baten aurrean hizkuntza aldetik egon daitezken oztopoa gainditu, hiztegi matematikoaren erabilia zuzena ziurtatzea, eta bueno, esaten zan ere, ba, orain arte betetako konpromisoekin jarraitzea. Bueno, eta hoxe da pizka bat egin genuena hiru urte luze hauetan. Eta bueno, ba, bukatzeko ekarri dut Matilde, Pili eta Marian, goeziko irakasleak, ja 2001 urtean, formazio proiektuaren inguruan edo irakasleen formazioaren inguruan ja buruan bazuten beste ideia batzuk, ez? Gure formazio proiektuekin bat zetozenak. Esaten dute eta irakaslearen formazioari dagokionez ere, badauzkagu zeinbat informazio orduan ez genituenak, besteak beste honako gaia jasotzen dituztenak, irakaslearen pentsamendua eta bere praktika. Irakaslearen rola, aplikatzaile versus implikatzaile. Implikatzaile, ikertzaile. Praktikaren gogoetatik abiatu beharra, praktika aldatzeko. Jarduerari buruzko gogoetan eta jardueran eginiko gogoetan oinarritutako ikerketak eta abar. Hau da pizkatxo bat, eta bueno, Matildek komentatuko dizue gehiago, baina formazioa planteatzeko eta eskolan aldaketak planteatu edo hobekuntzetan eragiteko, lan egiteko modu bat. Uste dugula, ba, beti ere eraginkorragoa suertatzen dela, esaten dizuet, norberaren azalean bizitzen dalako guztia, horre emozioak eta matxinadak eta daude gauza asko tartean, baina azkenean da norberaren praktikatik abiatu, norberaren praktika aldatzeko, baina praktika aldatzeko esperimentatu egin behar da. Eta bueno, nik uste dut, ba, UESiko irakasleak izan ziren gure gidariak, lagunak baziren lehendik ere, eta pizkatxo bat ez bultzatu, eta batzutan, ni Matilderi ere esan diot, presionatu, ze askotan, gure inertziatik ataratzeko behar dugu ez bakarrik animoak eta bultzada, baizik eta pizkatxo bat tentatu irakasleari, eta pizka bat presionatu. Haber, gatazka kognitiboak guregan ere sortarazi. Eta bueno, ni bukatu dute, hor ikusten duzu jarraitzen dugula, hortxe itxasoak ez ditugula utzi, eta hor gaudela uretan murgilduta, ahoskotasunaren uretan murgilduta. Ba, eskerrik asko, hori izan da nire gure kurtzabar eskolako esperientzia. Bueno, a ber, Lurdezet, zerrenda luzeak erakutsi dizkigu, eta nahi gustatuko litzaidake apuntetxo bat egitea horren inguruan, zer eta zerrenda guzti horiek edo beraiet egin dituzten programak, hartu dituzten konpromisoak, irudikatu dituzten daidatzi eta partekatu dituzten erronkak, zuek ondo dakizuten moduan ez dira liburu batetik jasotakoak, baizik eta beraiek euren praktikan behatutakoak eta hobetzekoak eta gainera kolektiboaren aurrean konpromisoak. Konpromisoak dira. Eta hori ba, ez da oso erreza izaten. Horregatik, bueno, iruditzen zait irudi hori ba, guztiek arraunean, ez da? Norabide batean, ba, ez da horren erreza lortzekoa. Bueno, gu posten gara, ba, zerbait lortu ba genuen, baina esan behar dut baita ere, Mikerren izenean, ba, guk ere izugarri ikasi dugula. Eta ikasi dugun horretatik formatzen ditugula irakasle berriak. Orduan, nire partea izango da apur bat, Lurdez esan duenarekin arikaldatzen joango naiz, eta ber, nola egiten dudan. Eta asko, gauza asko daude, eta aber, ondo ordenatzen ditudan, zuei ulertarazteko moduan.
Izena eman diot irakaste ikaste gaia bikoitza denean, zen eta Lurdesek esan du azkenengo ikasturtean jaso zuten formazioa beraiek eskatuta izan zela ahozko hizkuntza eta matematika. Eta matematika nola uztartu eta nola landu ahozko hizkuntzarekin batera. Beraz, donabait, nik azalduko dudana, testunguratuko dut, pues hezkuntza elebidun eleanitzaren, barruan. Eta horretarako ba hasieran esango dizkizuet, bueno, oso oso labur, ba hezkuntza eleanitzak edo hizkuntza landu nahi dugunean beste disiplina batekin batera, ba zenbait gauza uki behar ditugula kontuan. Ni ez nahi sartuko ja berak aipatutako ze konpromisoa ahozko hizkuntzarako eta bar, baizik eta guk uztartzen baldin badugu hizkuntza eta beste disiplina bat zer gertatzen da hor edo zer gauzak eduki behar ditugu kontuan, pentsatzen dugu ja hizkuntza eleanitzean hizkuntza eta disiplinak bana ezinako bikotea direla. Dakigulako disiplina horrek zentzu ematen diola hizkuntzari eta gainera disiplina hezkuntza elebidun edo eleanitzean helburua ez da bakarrik hizkuntza ikastea, baizik eta ikasleak arrakasta izan dezan bere ikaskuntzan. Arrakasta. Eta arrakasta izateko ba ez da hizkuntza bakarrik indartu behar da baita ere matematika, edo indartu behar da ingurunearen ezagutza, edo indartu behar da disiplina. Badako zute, lehen adibidez, ba, euskeran, hizkuntzan, bueno, moten zebilen aurrari, hizkuntza indartzen zitzaiola. Eta hizkuntza bakarra. Gu pentsatzen dugu hizkuntza bakarrik ez. Hizkuntza eta disiplina. Bia. Bestalde, ikasleak lortu behar ditu disiplina guztietarako diren baliagarri diren gaitasun kognitiboak. Jakin behar du kontatzen, argudiatzen, hipotesiak egiten eta abar. Bestalde badakigu egoera kokatuetan erabiliz ikasten dela hizkuntza, eta bertan hausnartuz. Eta eskolan zeo beto disiplinak, baina hor daukagu, ez da, pues, erabiliz nun, egoera kokatuetan, ma matematika ikasten dudan bitartean, pues, ikasten dut hizkuntza. Baina jakina, nola artikulatu bi hauek, nola artikulatu? Gure ustetan metodologi berria behar dugu. Osa, ez egu balio hizkuntza bakarrik irakasteko balio duena, ez egu balio matematika bakarrik irakasteko balio duena. Zortzen kun behar dugu, metodologi berriak bi edo proiektu bidez hiru disiplina aldi berean irakasteko. Bestalde badakigu ikasleak garatu behar dituela esan dezagun bi gaitasun, bi hizkuntz gaitasun mota. Bata, aritzeko, elkarrekintzan eta bestia hizkuntza ikasteko. Kasu honetan izango da matematika, beste kasu batzuetan izango da, pues zerekin uztartzen dugu, orduan biak, Eta badakigu baita ere hizkuntza akademikoa propioki lan egin behar dugula. Hizkuntza akademikoa zain gara, ez komunikatiboaz. Ez hizkuntza komunikatzeko, baizik eta hizkuntza ikasteko. Hizkuntza matematika ikasteko, hizkuntza naturzientziak ikasteko, hizkuntza historia ikasteko, hizkuntza nahi duzuen ikasteko. Eta jakintza arloa eta hizkuntza uztartzeko didaktikaren hainbat orientabide behar direla. Badakigu baita ere hizkuntza irakasleok aurkituko ditugula nolabait esateko hizkuntza egoera desorekatua. Zeri deituko diogu hau? Ba, deituko diogu hizkuntza desorekatua badaia irakasle ikasleen arteko harremana. Irakasleak nolabait gaitasun askoz ere handiagoa du ikasleak baino. Baina ikasleen artean ere
ezberdintasunak egon daitezke, bata izan daiteke ama hizkuntza duena hizkuntza hori eta besteak ez duena, Eta orduan agertuko zaizkigu egoera desorekatua eta desorekatuen aurrean egoera desorekatuen aurrean irakaslea eta aurrak bebai garatuko ditu estrategia berezia. Badibidez, kinua, seinalizazioa eta barretago. Eta horiek propioki baloratu behar direnak eta landu behar ditugunak. Bestalde, hizkuntzaren, pentsatzen dugu hizkuntzaren ikuspegi diskursiboa dela egokiena, ez da, hizkuntza eleanizunean eta baita ere hizkuntza ene bakarrean, baina nagusiki eleanizunean ba, ematen digulako aukera transferentziak egiteko hizkuntza batetik bestera eta zentzua emateko hizkuntzari. Eta horren barruan generoak daude, eta badakigu baita ere bigarren hizkuntza edo hirugarrena eraikitzen direla ikaslea dakizkien hizkuntzen gainean. Osea, ez dala ni sartzen naizela eta ikaslea kontuan izan gabe ze lehenengo hizkuntza daukan, hasten naiz zerotik balitz moduan. Bueno, eta hau esan da, pentsatzen dugu baita ere, matematika eta hizkuntza lantzen batera du, programatu behar ditu dela biak, eta jakin behar ditu dela biak ikus. Horregatik, Kurtzebarrin matematika eskatu zutenean, bagu apur bat larritu ginen, ez bai ginen matematikazko adituak, nola baita esateko. Baina, sakondu egin behar izan genuen matematikaren inguruan. Eta gero esango dizuet, jarriko dizuet gainera adibide bat. Zer eta, bi autore hauek taletako bazerian, 1982an esaten zuten, ba, enuntziatu matematikoek badauzkatela adibidez, hau adibide bat da. Badauzkatela berariazko ezaugarria, beste testu mota batzuk ez dauzkatela. Adibidez, leksikoa, ba, zatiketa, zatitzaile, ba, leksiko arruntak berariazko esan nahi hartzen du matematiketan. Baita ere, zentzu berria hartzen duten perpausa eginean. Perpausa egin batzuk da daude matematikan, eta perpausa egin horiek dute esamen bat jakin behar dena, zer den hori, zer eta ez da hiru izenen batura, adibidez, izendatzaile komunitako txikiena. Hori da konzeptu bat, txikiena ekin, zu jakin dezakezu txikia, baina edo komuna, baina ez hiru izen horiek bere osotasunean zer esan nahi duten. Baita ere, sinonimoak erabiltzen dira, adibidez, batuketak egiteko, berdin esaten da batu, gehitu, erantzi, elkartu. Pentsa zuten, bigarren hizkuntzan ikasten ari den aurrarentzat, ba igual, matematikako kontzeptuak berak ulertzen ditu, badaki batuketak egiten, badaki tenketak egiten, baina ez da gai, enuntziatu matematiko bat ulertzeko, ba, sinonimo asko erabiltzen direlako, hizkuntza arruntean modu batera uler daitezke eta matematiketan beste modu batera. Eta gauza bera, ba, ez leksikoan bakarri, ba, matematiketan, ba, konparaketan, lotura logikoak, egitura hipotetikoak, eta barreta barra agertzen direlako. Gure taldean, aztertu genituen 116 enuntziatu matematiko, eta hau da horietako adibide bat. Irakurri egingo dizuet eta gero labur-labur aztertu, ikus ezazuten nola matematika uztartzen badugu edo historia uztartzen badugu, jakin behar, ezagutu egin behar dugu matematika historiaren hizkuntza nolako bat egin. Edo bentzen, izan, bueno, ezaugarri batzuk garbi izan. Adibidez hemen, esaten du, aparkaleku batean autoak aparkatzeko 500 toki daude. 21 aparkaleku urritasunak dituzten pertsonentzat dira. Gelditzen direnetatik 75 toki inguru horretan bizi diren pertsonentzat dira. Gelditzen direnetatik 5-3 saldu egin dira eta gainerakoa alokatzen utzi dira. Kalkulatu mota bakoitzeko aparkaleku kopurua. Konturatzen baldin bazarete, aparkaleku hitzak hemen bi esan nahi dauzka. Aparkaleku tokia, hau baliz aparkaleku bat, ezta, lehendabizikoa gorrez dagoena da aparkalekua, baina bigarren aparkaleku dira marrak,
osea, kotxe bat aparkatzeko tokia. Orduan hor ja, ambiguotasun hori, agertzen zaigu guri, helduak izari, orduan aurrari, ez dizuet ez errezango. Orduan, batzuetan erabiltzen du aparkaleku hitza eta beste batzuetan toki, sinonimo horiek. Gero, ikusten baduzue, daude hainbat elipsi, ba, direnetatik, direnetatik saldu egin dira, ez da berreskuratzen, eta berreskuratzea badakuzte betik informazioa ematen digu, berreskuratzen diren hitzak, ba orduan hemen hainbat elipsi daude. Gero, gelditu hitzak eduki dezake esan nahi bat baino gehiago eta gauza bera utzi. Orduan esan dugu nuke horrez gainera beste bi gauza. Testu mota hau, testu mota hau kokatu gabe dago. Garbi dago matematikako liburuan dagoela eta tokiren batean, Baina ez du ipuin baten duen sarrera, edo azalpenezko testu baten duen sarrera, edo argudiozko testu baten duen sarrera, ezta? Ez du sarrerari. Azten da, bat batean, ezta? Enuntziatu matematikoarekin. Horretaz aparte, enuntziatu matematiko batzuk igual dauzkate bi zati. Osea, antolatuta daude bi zatitan. Lehendabiziko zatian, planteatu egiten da gaia, eta bigarrenean galdera dator. Ba, beraz, zenbat ez dakiz zer, badakiz zer, baina hemen, dana agertzen da paragrafo berean, egoera eta, bueno, hau da, adibidetxo bat, zuen konturatu zaitezen, ba, hizkuntza lantzen du, bai. Bai, izan. Barkatu? Benetazkoa den. Bai. Bai, hau, testu liburu bat ezin jasotakoa da. Hori bat eta... Bueno, ba, gure susmoa zen, enuntziatu matematiko asko eta hemen garbela dago eta zuzenduko ditago, esaten badut, itzulpena zirela. Erde asko itzulpena. Eta itzulpen, ba, hori, asko zailu gabeko itzulpena. Baina, konturatu zaitezte, hemen, claro, hau testu liburu batetik jasotakoa da, hau aurrari ematen zaio, irakasleak irakurtzen ez badu, edo, enuntziatu matematiko batek dituen zailtasunak, ambiguotasunak, eta bat, horretaz jabetzen ez bada, eta egiten ez badu, behar den bezalako irakurketa eta ulermena, ba, matematikak oso joku gutxi emango da. Bueno, hau adibide bat da. Baina benetazkoa da bai. Orduan, pasatu gona izakur bat, ja Lurdezen zerarekin, Lurdezek eman digun informazioarekin lotzen dut, hirugarren urtean, berak izan du, eskatu zigutela, hizkuntza eta matematika lantzeko, ahozko hizkuntza eta matematika lantzeko, ba, formazioa da zutela. Formazio zaio horietan, hiru irakasle programatu zuten bina klase eta grabatu egin genituen. Baina nik aztertu ditut eurotariko bana. Aurre hezkuntzako lau urteko irakaslearena, lehen hezkuntzako hirugarren mailakoa eta lehen hezkuntzako seigarren mailakoa. Eta hor mugatuko naiz apur bat, ikusteko benetako praktika dira, gelan sartu gara, ikusi dugu eta esaten dugu ikusi dugunaz. Ez programazioari buruz. Berak ere benetako praktika hitz egin du, zer eta ez du esan liburu batetik jasotakoak eta baizik eta irakasleen artean hausnartutakoak eta landutakoak. Bakarrik hitz egingo dut klasiko programazioaz eta gela barruko benetako praktikaz. Baina gustatuko litzaidake fokalizatzea nagusiki nun, ba, hiru irakasle horien arteko antzekotasuna eta ezberdintasuna matematika eta hizkuntza antzerakoan.
Bueno, programazioaren ezaugarria zentzu dira. Hiru irakasle kontuan eduki dituzte hizkuntzazko edukiak eta baita ere matematikazkoak. Eta baita ere matematikazko jarduera horiek, ikasleak matematikazko jarduera horiek egiten ari direla, etengabe eskatzen zaie arrazoiketan. Hori da ezaugarri bat. Ikusi dena aur hezkuntzan eta lehen hezkuntzako bi mailetan. Esan dezako logikoa, matematikatan beti galdetzen da, zergatik, gertatzen da hori, zergatik esan duzu hori, zergatik, eh? Baina, bueno, konfirmatzen dugu, hiru mailetan, naiz eta bata aur hezkuntzakoa izan, eh? Eta lehen hezkuntzakoa beste biak, hirure nolabait indarra egiten duten zergatik horretan, eh? Arrazoiketa eskatzen zaie aurre. Hiruren txertatzen dituzte ikasprozesuan azaltzeko edo adierazteko guneak. Honekin esan nahi dugu, matematika lantzerakoan ez dabiltzela bakarrik matematikari begira, baizik eta sortu dituzte hiruren gune batzuk, espazio batzuk azaltzeko, arrazoitzeko, elkarrekin lan egiteko, beraz, ahozkotasuna di espazio bat ematen diote. Aur hezkuntzakoak, apur bat esateko, egiten duena da jolasa ikasle esaten die. Hain egin behar dituzuek bi lerro berdinek. Eta urduan aurrak jolasen bidez bi lerro berdin egiten dituzte. Edo nik txartel bat erakusten dudanean, esan behar duzuek, ze zenbaki dan, eta jarri behar zarete, zenbaki horrek adierazten duen taldekatzetan, taldekatze zera, taldetan. Orduan, hiru jartzen badu, hirunaka. Bi jartzen badu, binaka. Eta horrelako jolasa. Baita ere, seriazioak egiten ditu. Bueno, aur hezkuntzakoak, jolas horiek egin da gero, ebaluazioa egiten du. Badago, egin dugu, bukatu duzue. Eta orduan, pues, aurrak zabar dute, bai, ez, honegatik, besteagatik, ez hau guztiagoa da, bestea lagurragoa da. Hirugarren mailako eragiketa edo, ikasleen saioaren bukaeran azalpen ebaluazioa egiten dute gela aurrean. Orduan, egin dute taldeka eta bukaeran talde bakoitzeko bi ordezkari irteten dira kanpora eta besteei esaten diete, pues nola egin duten, ze prozesu jarraitu duten, ze emaitza atera den eta ba. Eta zigarren mailakoa bukaeran baita ere ebaluazioa egiten dute gela aurrean. Beraz izango nuke hiru irakasleek matematika lantzen dute, baina baita ere ikusten dugula Lurdezek esan dituen konpromisoa nolabait espazioa sortzearen konpromisoa aurrera ematen dutela. Ikusi dugu baita ere, hiru irakasleak aldamiak egiten dutela, ikasleak. Zaitasunak eskaintzen dituzten objektuez hitz egiten dira galderak, galderak errebotatu egiten dituzte. Hiru irakasleetatik inok ez du egiten hau. Pentsa ezagun, ikasleak trabatuta daude gauza batean, batek esaten du gauza bat, hori ez da erantzun zuzena, beste batek beste gauza bat, beste batek. Irakasleak ez du sekularen esaten hau. Baizik eta errebotatu egiten du galdera, hau da, berak badaki erantzuna, baina gorde egiten du. Eta saiatzen da ikasleen artean eta ikaslei laguntzen die erantzuna aurkitzen. Baita aur hezkuntzakoak ere, zeren eta oso gauza evidentea da, pues hirunaka jarri bagara edo bi lerro berdin ez badira irakasleak ikusten du, ez dela bi lerro berdin. Baina irakasleak ez dezaten, baina ez duzu bukatu. Hauek ez dira bi lerro berdin. Ez, betik esaten du, bukatu duzu. Hauek ez dira ikustera. Eta orduan, sortzen ditu horrelako espazioa. Birformula egiten du ikaslearen hitza, ikasleen ulermena txekiatzen du eta parte hartzera animatzen du. Bueno, hau ez dakite
ez dudan saltatu behar. Lehen komentatu dizuet, claro, matematika eta hizkuntza landu behar badugu, bien radiografia egin beharko genukela. Eta guk bien radiografia egin genuen. Ba, objektu matematikoa zein den, atasaren izaera zein den, atasaren eskakizunak zeintzuk diran, eta ikasleen oztopoak zeintzuk diran. Igual, esango dizuet oztopoak. Gero ulertzeko bukaeran esango dudana. Matematikari dagokionez, esango genuke, aztertu ondoren, aurrezkuntzakoa, lehendabiziko zutabea da aurrezkuntzakoa, aurrezkuntzako matematikako eragiketak ez duela oztoporik eskaintzen. Hau da, gauza errez bada aurrentzat. Eta zailtasunak behar bada erantzun bikoitzean daude, irakasleak esaten du. Esan behar dut zuen, ze zenbaki da, eta zer egin behar dut zuen. Eta orduan aurrek erantzuten diote lehendabiziko galdera, hiru. Eta irakasleak berriro esan behar du. Eta zer egin behar dut zuen hiru agertzen denean, eta ikasleek esan behar dute, hirunaka jarri. Bai? Orduan, bigarren honetan zailtasunak ikuko lituzkete, baina ez zenbakia identifikatzeko, ez hiru kontatzeko, ez eragiketa, matematikako eragiketa horietan. Bigarrenean, behar bada, zailtasunak egon daitezke batzuengan ba modalitatea identifikatzeko. Zer egin behar da? Batuketa, alakenketa. Batu, alakendu egin behar da. Eta hirugarrenean, nola dan, zeigarren mailan, eragiketa bat, logika eragiketa bat, hemen, esango genuke, zailtasun, bueno, garrantzizkoa dauzkatela, hipotesiak formulatzen. Eta baita ere, arazoak bereizteko, konstatazioa eta hipotesiak. Eta ziurgabetasunean aritzeko. Ziurgabetasunean, zer eta ikasleak datu batzuk dauzkate, bat da datu horiek gurutzatuz, heldu behar dira emaitzetara. Eta orduan, hainbat interbentzio daude, baina ziurgabetasun horretan batzuk jartzen dira oso urduri, eta azten dira emaitzak ematen, emateagatik, ez kalkulorik egin gabe. Bueno, eta hizkuntza objektua, igual objektua azalduko dizuet, hor hizkuntzan da zenbaki ordinal eta kardinalen izena, naka atzizkia, irunaka, launaka, binaka, eta justifikazioa azaldu. Lehen hizkuntza hirugarren mailan azalpenezko testua, kausalitatea, adierazteko forma. Eta lehen hezkuntzako zeigarren mailan argudioa. Argudiozko garapena, aditzaren baldintza, kausa ondorio forma, errespetuzko jarrera, hitzandetan eta ikaskideen iritzien aurrean, hitzandak. Hauek ziren edukia. Ze oztopo ikusi ditugu? Ba, ikusi ditugun oztopoak dira, naka atzizkiarena aurrezkuntza, baina nabarmen binaka, irunaka, launaka horrez ez dugu oztoparik ikusi, baina bai banaka. Eta logikoa da, eta bat banaka. Ordan, banakaren kasuan, eta baita ere autoerregulaziorako zailtasunak. Lehen hezkuntzako hirugarren mailan, azalpenezko testuan, ba, azalpena eta justifikazioa denean. Hau da, irakaslea galdetzen die, zer egin duzu eta zergatik. Zergatik horretan, zailtasun handiagoak esateko. Baina ez bakarrik esateko, baizik eta baita ere aditz, forma batzuk erabiltzeko, kausa ondorioa adierazteko baita ere. Eta zeigarren mailan, ba, argudio testua garatzeko, modalizatzailearen erabilera, baldintza hipotetikoaren forma eta kausalitatea adierazteko forma. Iruditzen zaitu,
Azpimarratzea garrantzizkoa dela zeren eta gaur hemendik entzun dugu pues, gramatika irakatsi behar dela, ezta? Gramatika, nik esango nuke, ba, matematikazko testuekin edo matematika eta hizkuntza uztartzen dugunean, badaude forma batzuk matematikaren berariazkoa direnak. Hau da, matematika adierazteko behar ditu forma batzuk, eta guk konturatu gara, adibidez, igarra mailan baldintza hipotetiko forma. Ikasleak erabili behar zituen, batzuk ez zituzten ezagutzen eta esaten zuten nola ala. Gauza bera, kausalitatea adierazteko forma. Kausalitatea agertzen da guztietan, eta Lourdesek ere bere hitzaldian esan du, ez da, kausalitatea zutela helburu modura. Beraz, eurak aurrikusten zuten ja, matematiketan kausa adierazteko forma, hizkuntz forma, oso egokiak zirela matematikarekin batera lantzeko. Orduan, gure ustetan jarraitu beharko genuke ikertzen, ondo uztartzeko, hizkuntza eta disiplina, baina disiplina bakoitzaren ze ezaugarri dira ondo uztartzen direnak, ondo lotzen direnak. Bueno, hasiera esan dizuet ezberdintasunak, hiru irakasle horien ezberdintasunak zentzuk dira. Zentzuk dira gai hori dagokionez, bi hizkuntza eta matematika lotzeari dagokionez. Bueno, gure ustetan haur hizkuntzako ikasleen oztopoak adinak dira eta irakasleak nolabait esateko euskara praktikatzeko sortu ditu matematikazko ariketa batzuk. Ulertzen da? Hau da, irakasleak sortu ditu matematikako ariketa batzuk, implikazio kognitibo motela daukatenak aurruientzat, gai direlako horiek egiteko, baina balio dute ahozko hizkuntza lantzeko. Orduan, esango genuke bere motivazio edo bere intentziori nagusiena da dela ahozko hizkuntza landu matematikako eragiketa errazak eginez. Eta orduan, nolabait indarra jarri hizkuntza. Hirugarren mailako irakasleak berriz pentsatzen dugu berak egiten duena ikusita nagusiki matematika lantzeko prestatu duela materiala. Matematika lantzeko. Eta hizkuntza erabiltzen du matematika lantzeko, matematika sakontzeko, matematika buruz arazoitzeko. Orduan, izango genuke alderantzizko praktika, ikusi ditugu. Eta hirugarrenak, zigarren mailakoak, behar bada bi objektuak hobeto orokatu ditu edo hobeto uztartu ditu. Orduan, apur bat horura etortzen zait, ez dakit goiztean nork esan duen, nun jartzen dugu indarra. Osa, irakasleok nun jartzen dugu indarra. Ni nago klasean, eta nun jartzen dugu indarra. Indarra jartzen dugu nagusiki matematikan, indarra jartzen dugu nagusiki hizkuntzan, edo indarra, bueno, hor nabil, orekatu guran, bien artean. Orduan, esango genuke, metafora hau erabiliz, dauzkagu hiru baso, ez dakit ondo ikusten dira, hirurak dira basoak, eta dauzkate osagai berdinak. Iruretan daude zuhaitzak, bedarrak, argitasuna, dago itzala, baina ez dira hiru baso berde. Osea, osagai berdina daude, baina bakoitza du bere irudia. Nik horrela irudikatuko nuke hiru irakasle hauek egin dutena.
osagai berdina zeuskaten zen eta konpromisoak hartuta zeuskaten, mota batekoa. Hizkuntza eta matematika landu egin behar zuten, pedagogia edo didaktika printzipio batzuk konpartitua zeuskaten, baina gauzak egin dituzten modu ezberdinez. Lehen esan dugun bezala, pues aurrezkuntzakoak. Nolabait indarra jarri du ahozko hizkuntzan, lehen hezkuntzako hirugarren maila indarra jarri du matematikan, eta lehen hezkuntzako seigarren mailakoak ba, indarra jarri du bietan, baina bietan ez modu beretsuan saio gozoan, baina bueno, bataz beste ikusi da biei egin diela indartu egin dituela biak. Bueno, honekin zer esan nahi dugu, ba? Esan nahi dugu programatu arren modu berean, printzipio batzu, adostu arren eta partekatu arren, irakasle bakoitzak erabaki asko hartu behar dituela klase barruan. Erabaki asko eta unean unean erabakiak hartu behar dituela, eta irakasle hauek ba, erabaki da, modu ezberdinez hartu dituztela. Anistazun hau aurkituko dugu, eta iruditzen zaitu ona dela, gainera, segun ze bakoitzak ze intentzionalitatearekin egin duen, ez da, edo egoera bultzatuta, edo bere pentsamendua bultzatuta, egin ditu gauzak modu batera. Eta, bueno, honekin bukatzen dut, eta, bueno, hemen gaude Lourdes eta bio, pasoen galdera erantzuteko, baldin badoka zuten. Hainbat gauza idatzita dauzkagu, nik ez dakit interesi bat zenute, ba, agian piliri bidali aldizkiogu artikulu batzu. Dena den, zerbait idatzita dago baita ere ikasiko monografia batean, interesi bat duzu edetaz. Bi urte dala... Bai, bi urte dala. Eta, bueno, ba, mil esker, badakugu, luzea, bazkalostekoa izan dela, eta pues, mil esker zuen arretagatik. Galderarik ez daukazua? Galderarik edo? Bueno, nik esan behar dut, Izaskun Imaz Larrinagari tokatu zaiola zozketa kontu hori. Hemen dago? Ez da zozketaren bat, edo ez da gizera. Ah, beste taldean dago. Vale, izango diego orduan. Izango diego. Bueno, ba, orduan, pasai zuen bururatzen galderarik edo, ba, bukatuko dugu, eta bian, bederatzen tarbietan, jarraituko dugu, eta eskerrik asko hemen egote gati gure, nahi egora bidea gara. Eta zuen egora.